Mrs. Moore had 13 kids, but still looked good till her old man jumped leave on a ship. She never read a book, but by Christ she understood that the meaning of a life starts in bed. So go and bow your head and wait, for your world won't change while you sleep. Yeah, go and bow your head and wait, for the summer that was lost now is gone. Yeah, the summer that was lost now is gone. Kaixo, Unai, Alberto eta Zier gara. eta biodibertsitateari buruz hitz egingo dizuegu. Biodibertsitatea, lurrean bizi diren animaliak, landareak, onddoak eta bakteriak, baita birusak ere osatzen dute. Eta tamaina eta kolore ezberdinak erlazionatuta daude biodibertsitatearekin. Biodibertsitateari buruz hitz egiten dugunean ere, ekosistema ezberdinak ere kontuan hartu behar ditu. Adibidez, ozeanoak, basoak eta koralak, eta bertan bizi diren animalien arteko erlazioak. Eta biodibertsitatea zer honak izango ditu gizakiarengan? Argi dago, biodibertsitate ona duen leku batek elikagai eta ur garbi hobeagoak izango dituela. Beste arlo batean klimaren arloa dago. Klima askoz hobeagoa da guk asko ez kontsumitzen badugu eta gure biodibertsitatea zaintzen badugu. Eta horrek izango du ondorio bezala uholdeak murriztea eta horrelako gauzak. Beste arlo batean ere bai, lurzoruetan eta nutrienteetan eragin handia izango du. Biodibertsitatean zenbait arazo sortu ditugu gizakien erroengatik. Adibidez, animali eta landare asko hiltzen ari dira eta horregatik espezie asko galtzen ari gara. Ere, kutsadura dela eta berotze globala eta klima aldaketak asko sortu dira. Eta horregatik gure ekosistema asko aldatzen ari dira. Kilbane kicked me senseless every day. I hope that bastard is beneath a head of stone, where I dance upon his grave for all the madness I now crave, while the scars that remain are still a curse